Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Astoak lehoiari inbidiazion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak basurdeak, hartzak azeriak, astoaren iez izebiltzan guztiak. Horran on hartzait batek bere etxolatik, zein den esagutzen duen belarri ertzetik. Zein den esagutzen duen belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badijoakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arras elbarriturik makilaz gaixoa. Eztan da egin nairiko meiziren hasi, ikusirik anoren zebiltzan igesi. Ikusirik anoren zebiltzan igesi. Asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaien larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidiazion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Kaixo lagunok. Arratsaldeon, adiskide panpoxoak. Ipuina gustatzen alzaizkizue. Bai? Eta istorio zarren magia atsegin duzue? Bai? Orduan, itxi begiak eta entzun. Behin, bazen, Mosko izeneko hirian urrez eta zilarrez egindako jauregi ederra. Jauregiak 3 dorre zituen. Jauregiko dorre altuenean, printzesa batek negar eta negar egiten zuen leiho txiki batetik begira. Aizue, ze hotza, ezta? Ta haize zakarra. Zuek ere nabaritu duzue? Nik bai. Tira, irakurtzen jarraituko dut, izoztu baino lehenago. Printzesa, baserritar arlote batekin maite minduta zegoen. Eta horregatik egiten zuen negar.
Kaixo, Gasteiz! Kaixo, kaixo, kaixo! Hemen dator berriro zuen gana Gasiana Sorgina bihurria! Grasiana Sorgin Petrala ipuina ondatu dit. Baina hau ez da hola segelituko. Ez noski! Iapa! Kaixo, Gasteizko pirata txikia! Zer moduz zaudete? Nola esan duzue? Ba, posten gara zuen arpegia laiak ikusteaz, Trikitraka trikitroneko lagunak ere animoso gatoz zuekin arratsalde divertigarria pasatzeko asmoz. Bai, hori Baina zer da zarata hori? Sakeleko telefono bat, seguru. Ea, telefonaren jabeak ardezala deia bestela ezin izango dugu jarraitu? Aizue, edo hartu deia, edo itzali segapotoa bestela... Bestela segapotoaren jabe hartaburua geltokitik botako dugu. Ui. Barkatu, despistatu egin naiz. Inuxentea hartu deibe deinkatu hori bengoz? Bai. Bai, nor da? Txiribiton, potolo, utzi natilak behingoz eta etorri hona berehala. Txiribiton zen, patata eta txuleta guztiak jandituela, eta orain natilak probatu nahi dituela. Tripontzia, afarire gadutziko gaitu. Lasai, agindu diot, natilak ikutu ere ez egiteko. Ederki, ondo itzali duzu telefonoa? Bai, nagusi. Primeran, orduan, hasi gingo gara, Bai. Adiskideok... Pepitxo! Barkatu, akats teknikoa izan da. Bai, nor da? Bai, ulertzen dut. Kontu zili, bai. Hila la bizikoa. Eskerrik asko. Bale. Bueno, ondo bili, agur. Zer gertatzen da orain? Larrialdiren bat? Auskalo. Txiribitonek natila guztia janditu eta tripako mina dauka. Ez. Ez? Orduan zer gertatu da ba? Ez dakit. Ia, Pepitxo, argitu ditzagun kontuak. Nork deitu du? Ez daukat ideiarik ere. Baina, Pepitxo, ez dakizu zer gertatu den, ez dakizu nork deitu duen. Ez. Ba, ordu erdiko izketaldia izan da, mutil? Badakit, baina ez tutik ere ulertu. Izan ere, atorrante hori frantsesez ari zen. Frantsesez nerekin, Pepitxo astondoa euskaldun jatorrarekin. Pepitxo, utziko didazu telefonoa pixka baten mesedez? Bai, noski. Tori nagusi. Maitane, pasatu egintzara. Guztiz inkomunikatu dautzi nauzu. Hor zai. Zaude isilik eta garri zozketa kutxa mesedez. Lau ikazkin aukeratu behar dituguta. Kontxo, aizue, norbaitik askarreko bat eman diot? Barkatu, baina batzutan nire honetik ateratzen hau eta... Tira, zauriturik ez balin badago zozketari ekingo diogu, Ea, gure deia jaso dute. Uepa, primeran. Ez da deia falta. Talde gorriarekin hasiko gara, lagunok. Ia da. Nerea, sanguesa dugu lehenengoa. Ia ba, Nerea. Haupa, Nerea, etorri Nerea. Jesus, neska, ze guapa katiuska eta guzti. Prez, etorri zara, ez? Bai. Lehiaketan hasteko? Bai. Ederki ba, talde gorria osatzera goaz orain. Ia ba. Josemi Calleja Sánchez. Ia ba, nun dago? Ia, Josemi. Hala, Josemi. Nun daukago, Josemi. Haupa, Josemi, nintxe zabe. Arratxaldean, Josemi, pentsatzen un ja zinela existitzen, ondo? Bai. Bai, ez da, ederki bat talde gorria osatu dugu lagunok. Ea, jasoko dute orain deia talde urdineko partaide.
Lander Fernández! Haupa, Lander! Mutiko azkarra zara, Bai. Primera, no sondo, zure taldekidea ezagutuko dugu orai. Elena San Anton! Kaixo, Elena! Gaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo, parra egiteko gobarekin? Bai. Oso, ondo, horrega behar du jendea. Tira bat. Hemen talde urdina, hor talde gorria lafro. 58 ikaskusketa behar ditugu, bildu behar dugu, dexente lana daukago baino lasai. Ziztu bizian bueltatuko gara eta gero arte, Guaze! Ara! Aize. Graziana Sorgin Petralori ikusi alduzuen ondabilen? Ez da. Begira, ni bere kobazuloan sartu naiz, eta traste aukendu diot. Euskalo zer eginduko duen berakorekin. Baldakizu ez den? Bai, ala ez? Zentzu, sorgindutako asto bustana da, bai. Eta traste honekin ziri borobila sartuko dien bi gaur mirrita txiribitoni. Txampona, Kitxo. Kaixo! Aupa, txirrispio. Kaixo, mirri! Ikusteko desiratzen nengoen, nire zain nengoen, motel. Ui, txirri, sepena, ideiaka dotorea, xikindu egin duk. Mira. Jaka xikina eta bihotza sekena, txolapikoa. Mirri, begira, ara, urrazko txampon bat. Engainatu nahi, hau txampona. Hori zangoa txampona. Bai ez ba, begira ez ba. Urrazko txampona, mirri. Guau, ahi bala, egia dau. Aberatza izango nauk, aberatza, eupi. Ai. Ni tontolapikoa izango nak, baina hi asto dotorea aiz motel. Jopelas. Estakiria dau. Vitoria, hau arrantza dotoria, Vitoria. Entzunzak, txiribiton asto ederra izan zitxekek, motel. Bai horixe! Txiston, abolio, esaldu zerbait berezirik ikusten? Justu iri tripontzi horren azpian, txamponantzeko zerbait. Txirri, harrigarria, gure txiribiton lirainak, txampon bat aurkitu dit. Hau marka, askarra aiz gero txiribiton. Txiribiton, esalduk makurtu behar ire txampona hartzera. Txingas.
eska. Emaida beste txampon bat, bizkon, beste txampon bat emaida, milontzio, bizterat. Ara, txiribito, nolako suertean, beste txampon bat. Ez alferra esan, Horai, makurtu egin beharko duk, txampona. Horrela, Mulio. Ez dakik ezer egiten. Erakutsiko diat nola egin behar duen. Mulio, operaz, makurtu egin behar da, hola, Bustan madarikatua, eta lagun Petralako izan milatu egin nauzue Gasteizko laguntxo guztien aurrean. Triste nago. Tira, mirri, ez adionara jarri motel. Sorgindutako txantxa bat besterik etzen. Sorginkeria txiki bat? Sorginkeria txiki bat? Bai. Astoaren putza. Akelarre osoa esan duk. Akelarrea! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Apo bare, satozuke, zagarroi bitotz basurde, arranosai, mirubele, sorgintzarrak ez logalde. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Arrokapean gambara, dilindan beltz gauenara, jargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Aboak apasatorrak upa, okillo muskerra tok, tok, tok. Gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak hartxoak iztaklok. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atzo sorginak milikan, gazurredan, bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Sorgina puiez akerraken, ez dukak herrik landibarren. Atxoaki ez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Aizue, orain dela gutxi, akelarre bat antolatu dute, men ez da? Bai? Eta, orduan, non dira beste sorginak? Zer? Bukatu egin dela? Bai, akelarre arraroa. Aizue, kasualitatez, ez zuten txirri-mirri eta txiribitonek antolatuko alapain. Eta deskuiduan, ez ziren astomuztan batekin jolasean ibiliko alapai. Tximilikuatro horiek, sorgin bihurtzeko oposaketak egiten ari dira. Baina ez dute lortuko, ez oixe. Ez dute inoiz izango, sorgin ondogun indarra eta boterea. Ikusi bestela. Baga, biga, ika, Hiru hoiekin segituan konpondutuko ditunik kontuak. Nera arte.
Iepa! Aizue, ikaskin ranking bat egin dut, eta zenbat eta jatorragoa izan orduan eta postu hobeagoa daukate gure ikaskinek, eta gaurko Gasteizko lagunek ez dute postu makala, Lehenengoak Nerea Sanguesa izena du. Arratsaldeon, Nerea? Arratsaldeon. Aizu, galdera bat, zein da ikastolan gairi gustokoena zuretzako? Plastika. Plastika? Eta zer egiten duzu plastikan badibidez? Tximinoak. Tximinoak, ze pepitxon antzekoak edo nolakoak? Paperezkoak edo? Paperezkoak. Zertarako? Landareetan ipintzeko. Jesus, ze artista! Ia, eta bigarren lehiakidea Josemi Calleja dugu, ezta? Arratsaldeon. Aizu, Josemi, zuri ere plastika gustatzen zaizu? Bai. Bai, eta zer egiten duzu adibidez? Loroa. Loroak? Ze materialezko loroak? Egurrareko. Egurrezko loroak? Jesus! Tira, bi artista hauek irabaztean merezi dute beraien katiuska eta guzti, baino oraingo zuen txalo zaparrara eramango dute. Gero utze egingo dut nik Nerearekin. Hona hemen talde urdina izue, neska polit batez eta morrosko batez osatua. Nortzara? Elena San Anton. Elena San Anton, oso ondo. Entzun dut kirol batean ikaragarri trebea zarela. Ze kirol da hori? Gimnasia ritmikoa. Oso ondo, baina begiratu gure publikoari, zure zaidagota. Eta nola egiten duzu gimnasia ritmikoa? Ursulinasetan. Ursulinasetan, primeran. Eta nor dugun mutibo simpatiko hau? Lander Fernández. Lander Fernández, ondo. Non pasat dituzu koporrak? Cambrilsen. Cambrilsen, ara, ondo. Eta zin da gustokoen duzun janaria? Espagetiak. Espagetiak, ara. Joango gara espagetiak jate elkarrekin zutani. Baina orain, ez da gure ordua, Feliperen ordua baizik. Felipe, ator! Ara, hasi, agertzen, Felipe, ikustan duzue. Tira da, pixkanaka gure lekuetan jarriko gara, eta lehiaketarekin hasiko gara. Bai, Nerea, hartu zure lekua, hortxe duzu, eta hasi nahi duzunean. Iapa ba, Jesus neska! Bi, iapa! Hiru, ene bada. Lau, haupa Nerea, animo! Ui, iaba! Bost, osongi! Sei, ederki, haupa Nerea! Zazpi, primeran zabiltza! Zortzi, bikain! Bederatzi! Sartu ditu eta orain Josemiren txanda da, beraz, Josemi hortxe duzu lekua eta hasi nahi duzunean. Bat, primera hasitzea. Epa, ui, animo, Josemi. Ui, ia, bi, oain bai. Epa, Josemi, iru, primera zabiltza. Lau, ia ba. Sartu dazkenean. Sei, Jesus, ia. Ai, ez da sartu. Zazpi, oain bai. Epa, Josemi. Ui, ia. Zortzi. Ederki, Josemik zortzi sartu ditu, eta talde gorriak bukatu duenez, bankuan eseri, deskantzatu lasai, eta guk talde urdinari ekingo diogu. Lander, Elena, zuen txanda. Lander badi joa zuzenean, leku hartu, eta hasi nahi duzunean, Lander. Haupa, ba! Primera hasitzea. Bi! Iru! Oso gizabiltza, Lander! Lau! Animo! Bost! Ia ba! Ui! Animo, Lander! Ui! Jesus, hori da gitarra! Sei! Bai! Ia ba, Lander! Ui! Animo! Zazpi! Primeran zabiltza! Ui! Zortzi! Bai! Haupa, Lander! Etorri honera! Ez aldegin, etorri! Primeran aritu zara, Lander, zortzi sartu dituzu, eta orain Elenaren txanda denez, Haupa, Elena, hartu tokia. Eta hasi nahi duzunean. Ui! Animo, Elena! Bat! Baina hasitzea, ia ba! Bi! Osoki! Iru! Primeran eska! Lau! Oidoi punteria! Bost! Ia ba! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Jesus neska! Ia ba! Ui! Hamar! Ederki! Tira ba! Final erdia bukatu da, guazen danak aurrera! Ia, ze gertatu den, etorri? Etorri hona ere! Etorri honera, eta lagunok hauxe gertatu da, talde gorrian Nereak 11 sartu ditu eta Josemik berriz 8, beraz guztira 19 puntu dira, txalo baientzako.
Eta bigarren finalerdian, Helenak 10 ikaspusketa sartu ditu eta Landerrek berriz 8. Guztira 18. Beraz, talde gorria finalera pasatuko da, zorionak dioi! Eta talde urdinak 2 motxila dotore eramango ditu opari gara. Hemen zurea Helena eta hemen zurea Lander. Eta zuen txalo zaparra da. Noski, ederki egin dut eta. Zondo. Eta lagunok batzuk kontsolatzera eta besteak entrenatzera goaz. Gogoratu, oraindik finala jokatzeak dagoela, Gero arte! Guazen! Hemen dit. Ez, hola ez. Hortxe bai. Ikusten duzu ez ze paliztilete ederra, ez da? Ba, iso. Ezkero txirri-mirri eta txiribitoni esan nirea dela. Entzun, bestela, ederki damutuko zaizue, bai. Gero arte. Agur! Ai, ba! Patinete eder, ba! Zein ederra! Jo, ziur nago gure txirrizta txingo ezaguna baino hobeagoa dela. Ea. Zoragarria, izte. Badakit. Ziur nago, Gasteizko adiskide batek ekarri digula, guri opari gisa egiteko, ez da? Eskuzabalak zarete Gasteiztarrok, mila esker! Ze polita! Probatu egingo dut, nahi duzue? Bai, probatu egingo dut, ni txirrizta txingoarekin oso ona eta oso trebea naizelako, begira. Ze polita! Ai, ze abiadura hartzen du. Ai, ama, hau sorgituta dago. Ai! Gero arte. Se musika polita. Asai. Suena alda. ¿Esta suena? Inoren ez da? Orduan, ardi sakete eta hueltatxo bat ematera joan, Bai? Salto txiki batzu bakarik, tip, txop, Bai? Zue, ez eitezte inbidiotzua izan, Sekeenak eta zikoitzak, Mireri gustantzea jo gauza probatzea, Hoxe probatuko guala. Tip, ja. Invítame. ¡Ay! ¡Venga, música! Hortxe. Eta hau, txiribiton potolo tontoloarentzat, boi, garraio bide sendoagoa. Inpernura bidean jarriko dut. Boi, eta Krosiana sorginari, ez dio inork berriro parrerik egingo. Ez hoxe. Ez.
esaten ari nintzen oso mutil jatorra eta preziosoa eta majoa zarela, ez da? Bai. Eta gainera, opari bat ekarri dizut. Ferrari etxearen azken modeloa. Probatu nahi alduzu? Ni, horreigo. Ez da pentsatu ere. Baina sorginok, erratzaren gainean ibiltzen gara, eta horrelako traste batean igoko banitza, nire ospea eta orea galduko nituzke, ez da pentsatu ere. Baina, txiribiton, zure tamainakoa da, zuretzako egina, ekiz, ele? Beno, horrela jartzen bazara, baina argi gero beti, nik martxan jarriko dut, eta gero, zuk idatuko duzu, ados? Bueno, ba, ea. Epa, emetxe, hola, ui, ea. Txiribiton! Baina, txiribiton! Kaixo neska mutilok, apa txiribiton. Bai, arrazoi duk, azkenean berriro ere elkarrekin geudek, bai. Laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik, baina hemen txegaituzue berriro, hiru adiskidea! Txirri! Mirri! Eta... Txiribito! Sagarra manzana, ikatza karbon, Mujer Andrea eta hombre gizon, Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Ninatzue txirri, jakin zuta on, besteak mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Orain zuzazue nire izena, nire da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. sagarra manzana, ikatza karbon, Mujer Andrea eta hombre gizon, Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Kaixo! Lagunok, tren geltoki
tokian gimnasioa daukagu, eta antxe ibiltzen da Pepito, bixu altxatu nahi, baina ezin. Eta antxe entrenatzen dira bai gure izarra, gure finalistak. Lehenengoak Nerea Sanguesa izena du. Primeran ibiltzen da plastikan. Izan ere, paperezko tximinoak egiten ditu. Eta gauzatxo bat esan dit, bere klase osoa, eta andereño Marian agurtu nahi ditu, beraz, agur eta txaloa beretzako. Ikusiko bazen dute Maitane senyorita gimnasioan nire ondoan. Penagarria izue. Bueno, tira, nor dugu hemen? Josemi Calleja, gure laguna ausarta. 6 urte, futbol zale amorratua. Ronaldinho oso gustoko mendu. Baina hori bai, heldua denean, paper fabrikan egin nahi du lan aizue. Eta bai gurasoak eta bai aitona monak agurtu nahi ditugu. Txalo handi bat beretzako, hori da, taka. Primeran. Eta orain, gure Felipe besterik ez zaigu falta. Felipe! Aupa, badator Felipe! Ia, eskar! Bentsa jarriko gara, Nerea, zure txanda da. Hortxe duzu zure lekua, eta hasi nahi duzunean. Aupa! Aupa, neska! Ui! Bi! Erki arizea! Iru! Aupa, Nerea, ia ba! Ui! Ia sartu da, Lau! Oso ongizabiltza! Bost! Jesus, neska! Ia ba! Sei! Aupa! Zazpi! Oipa! Ia ba! Zortzi! Aupa, Nerea! Behatzi! Oipa! Nerea, bederatzi sartu ditu eta orain Josemiren txanda da, beraz, Josemi? Hartu lekua. Badakizu nun duzun lekua, beraz, hasi nahi duzunean. Aupa, motel! Iepa, ba! Primera hastzea! Bi! Oso ongi! Iru! Bikain! Ia, Josemi? Iui! Ai, nor gutxiki nojunda hoi! Lau! Oso ongi horrela bai! Ia, Josemi? Bost! Trebe! Ia ba! Sei! Jesus, mutil! Zazpi! Earki zabiltza, Zortzi! Primeran! Ai! Ia oso ongi zabiltza! Bederatzi! Ia! Amar! Earki ba! Finala bukatu da, guazen danak aurrera! Ia lagunok zegertatu den finalean! Hazte finala! Nereak bederatzi sartu ditu! Eta Josemi Kamar! Baina hemen guztio daukate oparia eta kasu honetan Nerearentzako raketa polita daukagu, zorionak Nerea. Oso ondo! Eta gure txapeldu Josemi bizikleta dotorea beramango du opari. Zorionak! Tira, hemen dena joaten dira opariekin eta zuen txaloekin, gero arte. Agur! Goazen! Kaixo? Joanda! Nandi? Magia.
Kaixo berriro lagunok! Apenas, Ze? Mirri eta txibitonekin ondo pasatzeko prest? Baina, ikizaldakak ondo pasatzeko gogorik. Hau marka, aspertuta dagoela, aizue, gure gorila basapistia aspertuta dago. Nire kapela polita? Horain batean etorri zaizkik idazteko gogoak, Ederki, txiriron, jolastu ingo baituk orduan. Bai? Konforme, mira, jantzizak antifazau, eta nik esandako guztiak egin ditzak, Konforme? Ea, listo? Ea, bi pauso atzera.
Orain, eure buruaren inguruan, revuelta bat. Beste bat, beste aldera. Ederki, orain aurrera, 3 paso. Nahikoa. Revuelta, beste aldera. Ederki, Txibiton, orain makurtoa di, idizkoen antzera. Olaxe, ederkiago Txibiton espezial. Eta orain, korrika batean, hasinik esan dakoan, Ea, Badigita 3. Hasi! Esan dia Txiriton irik esuin ezkero, erki pasako genuen. Nolako barreguria, tripako minaten. Xeri perdiate. Honek ez doka graziarik, Barregarri utzi nauke? Lotxetan utzi nauke? Iztia jolaztu nahi, baniak, aur! Sekulako logale daukate izue. Ai, neka eginda nago. Ai, zer gaitorpen hauek egiten ego naiz, eta lerre inda bukatu dut. Bere alabatean siesta txiki bat egin beharko dut. Ondo dago. Azkeneko begirapenak egingo ditut, eta astelenean bertan paper guztiak eramango ditut diputaziora. Txibiton, akabo funtzioa! Nirri eta Txibiton, begira, hau ez da garaia honelako zaratak egiten ibiltzeko. Beraz, musika tresnak gorde mesedez. Gainera entzun, lan garrantzitsu bat egiten ari naiz, eta isiltasuna behar dut. Beraz, iztxintxo egon zaitezte behingoz. Lan garrantzitsua? Piura horrekin! Ezin eskoa, Txefi, impiusiblea! Mirri, impiusibleak zuek zarete. Beraz, behingoz, txintxoak izan zaitezte, ados? Bale. Nahiko da, Txiribiton, ez dizuet berriro ere esango, Ederki, Txidon, brikolaje pixka bat egingo diegu. Ideia ona oso,
Lasaitasun pixka bat behar dut, patxada pixka bat, Mirri eta Txiribiton mesedez, behingoz geldi egon zaitezte! Begira, 5 minutuko siestatxo bat bakarrik egingo dut, 5 minutu bakarrik, gutxi, ados, tira. Bale, flautas, baina hau, Eusko Ikaskuntzako kongresua, baina aspergarriago izango duk, Tira. Paper hauek, ezpere, hemen utziko ditut, hauek triskarantzenen bat egin dezaten baino lehenago. Txintxo? Txintxo xema dugu? Estian nahi. Txintxo xatea rollo mordoioa du. Estian nahi, hormenaz. Ez Txibiton, estian nahi, ni pentsar ez txintxo xema. Osetz. Txiribiton eta Mirri, nire pazientzia agortzen ari zarete, kontxo! Txirri, lasai, Berela bukatuko diagu, gure berela joango gaitu glotara. Zuma bolio. Txiribiton, meserez, begira, zuen festalmekin jarraitzen baduzue, Gasteizko udaltzaine dituko dietentzun, udaltzainei! Txirri, lasai. Ez prezibitatu mesedez. Ez da beharrikita. Amaitu dituk txantxak. Kaitzak baino okerragoak zerate, zuek dio. Baina, zer gerta? Pijama zipa eginda daukat. Badaki, urrengoan, dodoti jantzita intzaglo. Eta nire zer gaitorpena busti-bustia dago, eta ez du ezertarako balio. Obito bagolio, horrela diputazioak estik euro bakar bat ere kobratuko. Beraiek izan dira, ez da? Haiek egin dute triskantza guztia, ez da? Mirri eta Txiribiton graziosoak. Harrapatzen zaituztelanean, adar hauek ipurditik sartu, eta etzarete hilabetean komunean ganoraz eseriko. Lagunok, ikusi alduzue transatlantiko bat hemen inguruan. Itxasontzi erraldoi bat omen da. Titanic formatuaren antzekoa, handia. Seguro ez duzuela ikusi? Ze gauza raroa. Hoi da hoi piura daukazuna, baina, nora zoaz poltsa horrekin, Pepillo? Ameriketara. Ameriketara? Ara, Pepillo. Pelipek ezin du ozeano Atlantikoa zeharkatu. Trena da eta trenbidea behar du munduan barna ibiltzeko.
Eta itsasoan ez dago trenbiderik inpusiblea da. Baina ni transatlantiko eder batean joango naiz nagusi, berehala untziratuko naiz. Tren geltokian itsasuntzia hartu behar duzu? Bai. Bizitza osoan entzun dudan astakeriarik handiena da. Irakurri. Ia da. Pepito maitea. Trena aparkatu eta abentura berrietan ontziratzeko ordua iritsi zaizu. Ameriketara joango gara elkarrekin. Urrutiko lurralde horretara eramango zaituen ontzia, trikitraka trikitroneko geltokian hartu beharko duzu. Adeitasunez sinatuta GS. GS. Pertsona interesgarria, zalantza barik. Bai, baina nor da? Ez dakit. GS Gumersindo Salcedo? Ez. GS. Gertrudis Satrustegi. Edo Gervasio Sarrion handia? Ez. GS. Gotzone Zoragarri. Hori, Gotzone Zoragarri. Sekulako neskampuzka izango da. Pepillo! Ze prestaltzaude? GS Graziana Zorgina! Ni naiz bai! Bazatoz bainaino, ederki pasatuko dugu biok Ameriketara! Zu eta ni elkarrekin Ameriketara txalupa sistrin horretan tururu! Pepito, deitu azkar peliperi, alde egin behar dugu ospa? Bai, azkar joan gora eta urrutira, gutxienez, abetxukora! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarrena jemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarrena jemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.